Egin du bezala agurtu behar dugu Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemoseko lehendakari gaia. Gorrotxategi andrea, egunon. Egunon. Nola zaude, nola daramazu aldi berezi hau? Ondo, a ber, niretzat egia esan ez aldatuko, zerotik batera aldaketa ondibirik ez diot ikusten, nire kasuari, begira, baina, bueno, tira, ondo. Nola hartu duzu Euskal Autonomia Erkidegoan lehen fase hau zuhurragoa izateko erabaki hori? Zerri egozten diozu? Arrituta egia esan, nik bezala, nik uste dut jende gehiena, nekez ulertzen duela, ezta zergatik garen 0,5, ezta fasea ditu izan zaion honi, ez talako zeroa, baina ezta ere bata, orduan, ezta ondoi ezta ulertzen zergatik, ezintzu diren, olako neurri desberdinak gogorragok hartu izan, orduan, hor dago zalantza, ezta noti izango, ez gaudelako, lehenengo fasean egoteko, eta orduan, holako konponketa bat egin behar izan dan. Susmoa adierazi duzu, arreglu bat egin ote den. Zergatik uste duzu hori? Ez dakit zer gertatu da, barruko gauzak ez dakit, nik hori Eusko Jaurlaritzari bai, eta lehendakariari esango nioke azaltzeko, zergatik, baina nik ez dut uste nien naizenik, nik uste dut jendeak orokorren ez duela ulertzen, orain arte eduki dugu, faseak nolakoak izango ziren, bakoitzan zer egingo zan, gutxi gora bera bagenekien zer gertatuko izan eta bapatean egun batetik bestera ikusi dugu gurean ez da horrela izango eta gainera kontraesanak ikusten ditugu gauza askotan, ez da adibidez, eta eskolara joaten astea inor baino lehenago baina aldiz ezin jun izatea aldameneko herrian adibidez basurean bizi bada baino bai aldameneko herriera joan daitezula kafe bat hartzea baldin bada kirola egiten badezu bai bestela ez iarduera sozioekonomikoa baldin bada, pesatzen dut kafe bat hartzi izango dela, iarduera sozioekonomikoa ez dakit, orduan familiarekin elkartu zaitezke, aldameneko herrian kafe bat hartzen, baina ez bisitatzen, besterik bai, bisitak azkenengo dekretuaren arabera, bisitak ere onartuko lirateke adineko pertsonei egiten zaizkienak. Adineko pertsonei, zeintzuk dira adineko pertsonak, oza, jubilatuta daudenek, eta nirean adibidez, azkenean holakoak izaten direlako gauzak, nire ama, edo nire iloba, edo nire biloba, edo dana dalako. Edo zein kasutan, Jaurlaritzatik zehaztasun gehiago eskatzen duzula argi dago, baina edo zein kasutan, Jaurlaritzak iragarri ondoren lehen fase ontako neurriak hemen murritzagoak izango zirela, Pedro Sánchez, Espainiako gobernu buruak oniritzia eman dio horri, eta esan du Espainiako gobernuak daraman norabidean dijoala. Podemos ere Espainiako gobernuan dago, bide horretatik, heldu zaizu informaziorik? Nik uste targi dagoela berdin-berdina ez dala. Beste kontu bat, esaleik ez da kogobernantza eskatu zala. Gare horreta, negoziatzeko alarme egoerari baietza negoziatzeko orduan, kogobernantza eskatu zan, eta kogobernantza ulertu izan da, gauzak desberdinak erabaki alizateko aukera. Hori ondo dago, gauza desberdinak erabakitzeko aukera izatea, egokitzeko aukera marzioelako lurralde konkretu dati, bere egoera konkretura, baina egokitze horretan gauza batzuk ulergarrikoak izaten dira eta beste batzuk ez dirain ulergarriak eta nik uste dut kasunetan gertatzen nahi direla hainbat gauza oso ulergarri ez direnak, esplikatzen ez diren bitartean bintzat. Esplikatuz gero, agian ulertu egin daiteke, baina inolako lazalpenik gabe ulertzen ez diren gauzak dira. Inon ere irakurri izan dut badirudi zentzu batean ere individu ekonomiko bezala hartzen daituztela eta zentzu horretan jarduera ekonomiko diren guztiak egin daitezkela, baina emozional edo familiar edo alde horretatik diren jarduerak alde batera uzten direla, naiz eta kutsatzeko eta aukerak berdintxoak izan. Ostegunean duzu bilera indar politikook Iñigo Urkullu lehendakariarekin, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen deiaren inguruan hitz egiteko, bigarren batzarra izango da, zuek jarraitzen duzu pentsatzen, ez dagoela baldintzarik, ez dela egokia uztailean hauteskunde horiek egitea? Bitugun posteguna da, orain momentun, ez dela momentu hauteskunde buruz hitz egiteko. Deseskalada momentu bat, prozesu batean gaude, eta deseskalada bukatzen danean,
Orduan, ikeko ditugu irizpide gehiago, datu objektibo gehiago, aixeri eta pensatzeko. Uste dugu ez dagoela aurrerako presarik irailan, urrian, egiten baldin badira hauteskundeak, berdin berdin da, egoera politikoari begiratzen baldin badiogu. Aldiz, egoera soziosanitarioari begiratzen baldin badiogu, gaur egun dauzkagun zalantzak, dauzkagun ziurtasunak baino askoz ere handiagoak dira. Eta deseskalada prozesua bukatzen denean datu objektibo askoz ere gehiago izango du edozein erabaki hartu ahal izateko. Horratik momentua orain deseskalada prozesu baten barrua murgilduta, ez diogu zentzurik ikusten egia esan, baina nik uste dut herriak orokorrean ez diola zentzurik ikusten. Nik bintzat entzuten dudana, ikusten dudana, irakurtzen dudana, herria ere harrituta dago, ez du ulertzen zergatik. Kontua da, berez hauteskundeak edo legealdia hobeto esan da, urrian amaitzen dela, eta irailean edo urrian ezingo balira, nolabait legealdia luzatu egin beharko litzatekela, egoera ezoiko honetan iruditzen zaizu, hori onargarria litzatekela, baldin eta udazkenean ezingo balira hauteskunde horiek egin, egoera hobetzen ez dalako, edo gaitzaren rebrote bat dagoelako? Beitu, egia da, legealdia urrian bukatzen dela, esaten ari dela, baina legealdia bukatuta dago, ez dago kago parlamenturik, diputazio irankorra besterik ez dago, baina eta gainera euskal kasuan oso funtzio mugatuak dauzka, eta gainera ezaio utzi egoera ezoiko honetan pixka bat areago joatea. Orduan, legegintzaldia bukatuta dago lehendakariak parlamentua disolbitzea erabaki zuenean. Ez dago parlamenturik, ez dago parlamentari horiek eta bere txetan daude, utzi egin dute bere kargua. Ez dauzkagu parlamentari hori, beraz, ez dago legegintzaldia bizirik. Eta erabaki hori lehendakariak hartu zuen bere garaian. Egia da, ezin zuela jakin pandemia bat etorreko zanik. Enaiz erantzunkizuna botatzen ari, horri buruz. Baina bai, momentu hartan presak aritu zen. Eta presak ez dira izaten oso gauza ona kontuan hartzeko. Orain unea ezpaldin bada eta udazkenean arrisku egon baditeke, edo balego, pres zeundekete egoera honekin jarraitzeko udazkenetik haratago ere? Hori, baldintzak esan beharko dute zer gertatzen da, nahi dute esan, guk badakigu, deseskalada prozesua bukatzen danean izango ditugula informazio iturri gehiago, datu objektibo gehiago jakiteko nola funtzionatzen duen virusak, pandemiak, Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta horren arabera, esaten zen, datu gehiagokin, irizpide zientifiko gehiago izango ditugu erabaikek hartu alizateko. Momentu honetan, ez dauzkagu, deseskalada hasi berria da eta jakin orain ez dakigu ezer, ez dakiguna asko zere handiagoa da. Egia da bakuna bat euki arte ez dagoela segurtasun guztirik, baina datu gehiago behintzet hitz egiten hasi alizateko bai. Pandemiak atzerakada ekonomiko handia ekarriko du, dagoeneko familia asko hasi dira hori pairatzen. Espainiako gobernuak iragarri du bizitzeko gutxieneko diru sarrera. Ekainean izango omen da martxan. Nola uste duzu bateratu ahal izango dela gutxieneko diru sarrera hori hemen diru sarrera bermatzeko daukagun errentarekin? Ba, teknikoki nik ez dakit nola egiten da, nik badakit adituak ari direla lanean oso zorrotz eta bat besterekin elkarrekin lanean ari direla hori bat egin ahal izateko, baina nik ezin da izan arazo bat bi diru sarrera diferente egotea lurralde batean. Horren, behar diren aldaketa tekniko edo ikutu tekniko guztiekin barko zaizkio hori bat egin ahal izateko. Esaten dizut, bi diru sarrera edukitzea lurralde batean nik enuke inoiz arazo bezala planteatuko. Diozu, aldi berean jende desberdinari ematea laguntza hori? Baldintzak desberdinak izan da batzuren dako eta besteren dako? Osagarriak izan daitezke, noski, estatuak diru konkretu bat gastatuko du irizpide batzuekin
eta Eusko Jaurlaritzak badaukago beste irizpide batzuekin, bere legearen arabera, beste laguntza batzuk, eta beste, bere diruarekin laguntza horrek eman izateko. Horren, bateratu egin beharko dira, administrazioak ados jarri beharko dira, hori bateratze hori harmonikoa izan dadin eta zentzuduna izan dadin. Baina arazoa, inoz ezin da arazo izan, bi diru iturri eukitzea behar duen jendeari lagundu alizateko. Zerga eta lan alorretan presazko neurriak hartu dira, esate baterako erteen inguruan estatu mailan gaur bertan sinatuko den akordio hori dago, eta aurrera begira indarrasko jartzen da fiskalitatean hartu beharreko neurrietan, zergan egin beharreko aldaketetan. Elkarrekin Podemosetik ze planteatuko zenukete zuek? Bait, orain momentu honetan lan egiten ari gara, dokumentu bat eratzen ari gara, eta publikatu egingo dugu laster gainera, eta proposamen bezala planteatuko dugu, baina, zuko esaten dezun bezala, argi dagoena da, guk daukagun, orain daukagun, sistema fiskalak ez diola erantzuten behar bezala, gastu publiko behar izanei, eta ez dare, ekidadeari eta hori progresibidadeari behar den bezala. Oran, gauzorik aldatu egin behar dira, sistema fiskalak behar du izan alde batetik progresiboa eta beste alde batetik nahikoa gastu publikoa finantzatu alizateko. Orduan, biri irizpide nagusi horiekin, oda, diru nahikotasuna gastu publikoa egin alizateko eta gastu publikoak nahi du esan zerbitzu publiko nahikoak izatea, guztientzat horrek berdintzen gaitu delako, horrek ematen digulakoa askatasuna bizi alizateko, ondo bizitzeko, orduan, irizpide hori eta progresibitatearena ere kontuan hartuta, ba, horiekin beste planteamendu fiskal berria egin beharko da. Zentzurretan galdu egin dugulako azkenengo urtetan, bai progresibitatea eta baita ere gastu publikoa eusteko kapazitatea. Erten inguruan eman diren laguntzak eta alarma egoeraren testu inguruan etorri dira. Alarma egoera bi astez luzatu da, badirudi Espainiako gobernuak bi astetik aratago luzatzea ere nahi duela, baina babestu dutenek, orain arte lagundu diotenek horretan ez dute iritzi bera. Zer uste duzuzuk? Luzatu beharko litzateke, maiatzetik aratago? Alarma egoera, bai. Nik uste dut gobernuak argi daukan, buruan daukan gauza dela pandemia iragaztea eta pandemiari aurre egitea. Eta hartzen ari da neurriak eta alarma egoeraren barruan hartzen ari diren neurri guztiak direla pandemiari aurre egin alizateko. Osasun aldetik, ekonomia aldetik eta egoera sozial horren aldetik. Orduan, datu zientifikoa kontuan hartuta gobernuak uste baldin badu alarma egoera areago luzatu behar dela, ba nik orain arte ikusitako gobernuaren jarduera nolakoa izan da eta zorrotza izan da helburu horri begira, egin beharko litzateke. Eta gero aktore bakoitzak, aktore eragile politiko bakoitzak ikusi beharko du zerri zeri erantzuten dion. Kritikak ere ugari jaso ditu gobernuak, alarma egoerako neurriak adosteko behar hainbesteko akordiorik eta elkarrizketarik egin ez duelako, Bai, noski, kritika asko izan ditu, kontuan hartu behar da baita ere, kritika horien jatorria eta motivazioa zein dan. Nik uste dut askotan eta gehiagitan segur asko gehianetan ere kritikak ez direla horren beste ez du lako asmatu ondo bere erabakitan baizik eta bakoitzaren posizioa posizio politikoa tableroan, tablero politiko horretan babestu egin izalako. Orduan, ikusi egin behar gandun dikatu zen kritikak, zertarako kritikatzen da eta zer persegitzen da kritika horiekin. Podemos Espainiako gobernuan izaten ari den pixuak zertan igartzen ditu herritarrak? Zertan iruditzen zaizu ari dela onuragarri izaten? Galdetu ingo nuke, norbaitek uste du Podemos egon izan espalitz gobernuan gaurko gobernu hartzen ari den neurriak zuk aipatu dezuna adibidez, gutxieneko diru sarrera hori eta ertearena da Yolanda Díaz lan ministra bezala hartzen ari diren neurri horiek hartu ingo zirela segurasko ez. Orduan nik uste dut horrelako neurri guzti horiek badutela hor abizen konkretu bat eta Podemos Unidas Podemos. Espainiako gobernuan PSOE eta Podemosen arteko aliantza dago, zuk aipatu izan duzu, nahiko zenukela Jaurlaritzarako ezkerreko akordio bat, sozialistekin eta EH Bildurekin, iruditzen zaizu testu inguru honetan horretarako aukera gehiago egon daitekela? Bueno, nik uste baietz.
benetan esaten dizut, bai, hori aukera hori beti egondan, eta orain arte guk badakigun gure herrian izan diren arazoak eta ba, bi alderdi horiek bildu alde batetik eta PSOE beste alde batetik izan dituen ba motxilak eta zailtasunak adostu alizateko niz eta ba, programa politiko komun bat egiteko aukera izango zuken beste gari batzutan. Baina ez da izan gure, ba, gure esperientzia, gure historiaren gatik. Momentu honetan, beste indar politiko bat dago, Podemos dana, elkarrekin Podemos dana, eta momentu historikoa desberdina da, eta guk egin dezakegu, ba, hori funtzio hori, zubilana egin dezakegu, bi esker horien artean, eta bai, baina norabide hortan urratsik eman duzu be, aldi honetan, itxialdearen aldi honetan, oposizioak jaurlaritzari kritika zorrotza egin dion une hortan, zuen artean egin duzue biderik, aliantza horiek sendotzeko? Gure artean badaukagu kontaktua eta gero eta gehiago, bai, da, ba, hitz egiten dugula telefonoz, edo itatzekin egiten dugula baita ere, gaur egun, gaina konfinatuta egon da, askotan txatak horretarako balio dute, baina egia da, egun hauetan pandemiaren inguruan, baino ez dugula hitz egiten, oraindik nik uste dut ez dela momentua horri buruz hitz egiteko, eta etorkizunerako planik egiteko, plan irmoak eta sendoak egiteko, jakin gabe noiz has gaitezken lanean zentzu horretan. Orain momentu honetan, egin behar gana da, ba, krisi sozial, ekonomiko, sanitario honi aurri egin, eta gerokoak. Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen lehendakari gaia, ea hurrengoan elkarrizketa aurrez aurre egiten dugun, segi ondo. Bai, ondo amolitzake, bai, venga, ba, eskerrik asko.